Kaixo, nire Atxastiagarra naiz, BPX-eko kiroldegiko monitorea. Eta, nik baina salduko izutena izango da Elkarteko Esate Nagusiko zirkuito bat. Ikusten duzu bezala, nire beroketa egin da nago, BPX-eko web horrian, eta kiroldegi ezberdinetan, hainbat pertsoneia igo dituzte bideoak, orduan aldezue hortikan beroketa bat hartu, eta gene onerekin, jakin, zirkuitoak izango duela posta bakoitzeko aldaera bat, zeba, lehenengo mailakoa eta bigarren mailakoa, hasi berrientzat eta martxan daudenentzat. Saiatuko gera posta bakoitzan minutu bat egoten, eta hasi berriek, 30-35 segundo, aurreratu dituen, bai? Eta gero, gutxinaka joan segundoiek igotzen. Gero, egindakoan zirkuito guztia, bai, saiatuko gera 2 aldiz egiten dena. Eta postatik postara, gutxo gara bera 10 segunduko atsedenarekin, eta serietiz seriera, atseden osoa lortuz. Hau egindakoan, gomendatzen dizuet kore pixkat eta luzaketak ere egitea. Orduan, hasiko naiz, nik azalduko dizuet, posta bakoitzean zer egin behar duzuen, eta zuek gero ekin, ikusten duzuen, izango da sortzea ekitako zirkuitoa. Orduan, lehenengo posta, ibartego amendikan, beste puntara, lateralki joan, Orduan, azten gara, ikutzen dugu, eta joaten gara. Bigarrena, aldaera izango zen. Ikutu, gora, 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 bigarrena, burpian hasiera, orduan, hasi berrietzat, eta berriro hasi lasai. Eta beste hontzat, gora, bera, flexio bat, bat, bi, hirugarrena. Bilego guentzat, plantxa. Goratu, burua, burua, bizkarra eta oinak, zuzen, hau dena, nera duzue, YouTube eta arlakoetan, azalpenak ere badaude, orduan, azten zeraten nintzat, lehenengo teknika hondik hasi, eta gero ekin, lesioak ekin behar diratan. Eta bigarren mailako nintzat, gora eta bera plantxa, diagonalean platak ikutzen. Sorbalda, eta bera, Sentadilla. Espasa, puntetatik, ipurdia bera, atzera eta bizkarra zuzen. Eta mantendu, bigarren mailako nintzat, saltoekin. Juntuz, belaunak eta bizkarra. Amen, eta amen, intentsitatearen arabera. Lehenengo mailakoek lasaiago, bigarrenekoek gora. Amen, lasai, bigarren maila. Lateralekoa izango zen, abdominalak. Jakin bagizue, abdominalak egiterako orduan jende askok lepoa itzerratzen duela. Orduan, nire gomendioa, abdominalak egiterako orduan bizkar guztia lurrean. Eta honekin jolaztu. Lehenengoa izango zen mugimendua honekin gora eta bera. Eta bigarrena giroa. Eta azkena, tricepsa, hasi berrientzat, oin sola apoiatu. Eskumuturrak, ara begiro, eta bigarrenentzat, horiak apoiatu, eta Ikusten duzue,
zirkuito simple bat, bai? Horrelako edozein materia alde zure etxan izan, ez baina pelotak edo zer, bai? Pisua duen zerbait, eta, bai, bankoren bat, edo zer, bai? Alde zuena ateritzen zalandu. Konoan ginazkan, baina, bueno, ez da beharrezkoa, da pixkat ikusteko zuek, bai? Hale, ba, bueno, animo eta gaztera hartu.